Bueno, ba, egunon, esaten eban, eta eskerrik asko gonbiteagatik, eta ba, Euskal Enpresa Elkarteai ba, ikuspuntua zabaltzeko emoten diotzazuleko aukera. Eta agur honen ondoren, ba, hasi aste gustako litzaidake hitz oso potolo eta argi bataz, bai. Bai, Confebaskek Enpresa Elkarterik handiena da neinien, beti euskararen aldeko jarrera argi eta garbia erakutsi du, irakutsi nahi du eta irakutsi nahi izango du. Eta apur bat ja aurreritziak desmontatzeko, ze aurreritziak badauz lekudanetan eta gurean baita. Eta holan gustako litzaidake hastea. Bai, bai eta izatez Confebaskek urte asko daramatza Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzan euskararen normalizazioa eta sustapenerako batez ere euskal enpresetan eta apur bat ja bidea ikusitanik esango nuke, ba, bidea ibili dala eta aurrerapenak egon badirela. Euskal enpresa euskal gizartea den unetik eta hori da beste gauza bat gaur hementxe azpimarratzen, bueno, azpimarratzea gustatuko litzaidakena, euskal enpresa euskal gizartea den unetik zeregin bateratu horretan esku, bueno, eskaini nahi dugu, aldogun neurrian lankidetzan arituz eta gure presentziak euskararen aldeko gizarte babesa eta kontzientzia indartzen dituela ulertzen dugulako. Eta hori argi daukegu. Eta adibide asko dauz, zentzu horretan, ekitaldi publikoetan hartzen dugu inolako konplejo barik, eta gainera gustatzen zaigu. Eta gustatuko zaigu, urrengoetan bebai, parte hartzea, hain zuzen ere, kontzientzia hori berpizteko. Aldugu neurrian, gu gara enpresa elkartea. Baina ekitaldi publiko horietan esaterako bikain sarietan parte hartzen dugu urtero, eta orain dala hiru urte Roberto Larrañaga Confebaskeko lehendakaria izan zanak, bikai sarietan ekitaldi horretan ja esaten zitzun gauza batzuk. Euren artean, eta nipetza dio tamentxe apur bate, enpresa elkarteen ikus puntua nahiko ondo ikusten zala eta ikusiko dala. Eta esaten zitzun horrelako gauza batzuk. Euskararekin dugun konpromisoa irmoa da, bizigaren gizarte elebidunaren parte garen einean. Eta konbentziturik nago, esaten zuen berak, aurrera bideak zerikusi handia duela oso kontsentsu zabalak bilatzen dituen hizkuntza politika batekin. Inposatzetik urrun, adostasun oso zabalak eta herrialdeko hizkuntza errealitate ugariekiko errespetuzkoak bilatu nahi dituelako. Gai honetan, beste hainbatetan bezala, esaten zuen, orduen Confebaskeko lehendakariak, aurrerapen esanguratsuak eta irauten duten aurrerapenak astiro lortzen dira, presaka, baino, konbentzituz. Nipetzaten dut ja orduan, 2016-en, ba, laburtzen zitzule oso ondo, zeintzuk dire, enpresa elkarteen apur bat ba, zutabeak, ez da? Eta hauze da, gure enpresek holan esaten digutelako. Guke galdera egin dugu baita ere, enpresei. Euskera eurentzako zelako garrantzia dauken, plan zehatza, plan berezi bat izatea. Ez naz goratzen oso ondo emaitzaz, baina bai badakitela, eta hori Holanda erdira, garrantzitzat jotzen dutenak erdira ez dala heltzen. Erenera, hortik ibiliko zan, iuneko geita piku, baina, bueno, gero hitz egingo dugu horretaz igual, ezta? Baina kontutan hartu behar dugu hori, euskal enpresa euskal gizartea dela. Eta askotan ezin zaiola eskatu euskal gizarteari eskatzen ez zaiona. Baina, bueno, horrekin egingo dugu gero berba baita ere. Beste ekitaldi batzuetan, erakundiak modun, ba, euskaren nazioarteko eguna, bebai, urtero hortxe egoten gara, berehala izango da bebai, abenduak hiruan, eta ondinoz dugu jaso gonbidapenik, baina segurutik jasoko dugu berehala. Euskaraldian bebai, nik Getxoko embajadoretako bat izen naz, hiritar partikular modun, baina baita ere Confebaskeko komunikazio zuzendari modun, eta inolako konplejo barik, gustora, atsegina handiz. Eta aurten esaterako eta ikusteko apur bat bebai, honetan be aurrerapenak lortzen ari dira, lehenengo aldiz, korrikako zuzendaritza etorri da gugana, korrika ekimena aurkestera ezagutzen genuen. Baina etorri dira. Eta hori eskertzekoa da, konpartitzeko. Eta gainera, publikoa egin dugu bai sostengua, eurek atara egin
ziguten argazkia, eta gero Twitterrean eskegitzeko, inolako konplejo barik, bai, ze gaurko esaldia mentxe behintzete, enpresen elkarteko mesurik nagusiena hori dala, bai, inolako zera barik. Eta ekitaldietaz parte hartzeaz gain, baita ere, badaukeguz Jaurlaritzarekin, akordio eta harremana nik esango neba nahiko estua, eta esanguratsua, eta ganera elkarrekin ze planak, ze proposamenak ikasteko aukera moten diguna. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzak, Patxi Baztarrika sailburu ordea zanien 2016an bebai, egot agiria aurkestera etorri zan Konfebaskera baita ere, euskaraz gaineko oinarrizko diskurtsoaren agiria. Eta eskertu egin genuen bebai, jaso genuen gainera hortzek konpartitzeko, partekatzeko, ikusteko ze hobekuntzak egon alizango liratekela. Baina Eusko Jaurlaritzarekin ere lankidetzan aritzeko esparru akordio bat ere sinatu genuen, 2006an, ondalaia, 14, 13 urte. Eta hori zan lanitz, Euskal Enpresen esparruan euskararen erabilera sustatzeko, eta hortxe, beste paragrafo pare bat irakurritxebe ikusten da, zelan bebai hause seriotan hartzen dugun. Eta biok, bai Jaurlaritzak eta Konfebaska degizebek eta zeak, horrelako gauzak esaten genituen. Lan arloko hizkuntza normalizazioa beharrezkoa eta desiragarria da. Baina zaila, eta enpresen erabaki askea, eta enpresa osatzen duten pertsonen parte hartze askea, eskatzen du. Beharrezkoa da, ala nahi duten enpresen eskura jartzea, euren erakundearen ezaugarrietara egokitutako euskera plan bat diseinatu eta garatzeko aukera. Orduen, askatasun osoz, eta nahi duten ari lagundu. Hori esaten genuen ja ondala, 13-14 urte sinatu gendun hitzarmen horretan. Baina bi zutabe nagusiekin. Borondatezkotasuna eta diskriminazioarik eza. Euskal enpresek eta enpresa buruek, eta holan bebai, hauz esaten zame bai agiri horretan, enpresa arloan euskararen presentzia eta erabilera areagotzeko jarrera izan nahi dutela adierazten dute. Orduan, nipetzatea otortik ateran daitezkela, Konfebask, adegizebek eta zeak mantentzen daben, a prinzipiorik nagusienak euskeraz enpresetan hitz egiten dugunien. Eta bi zutabetan edo bananduta, esaten genuena, askatazun osoz, horrek esan nahi dau, atxikipen askea, parte hartze askea, inposaketarik eza eta diskriminazioarik eza. Askatasun osoz eta naturaltasun osoz, progresibotasuna, zonaldean arabera, esaterako, adostasuna eta lankidetza, eta adostasuna eta lankidetza bi mailatan. Eusko Jaurlaritza eta enpresa elkarteen artean, eta enpresaren barruan baita ere, zuzendaritza eta langileria. Ze, askotan ez datoz bat. Askotan ez datoz bat. Eta hori garrantzitsua da baita ere. Eta enpresa bakoitzak naturaltasun osoz, zutabe horren barruan, enpresa bakoitzak erabaki dezala berizkuntza arloaren eta sustatzeko duen gogoaren arabera. Azken finean, bai, lankidetza elkarlana. Ze, danok usten dugu, gainera danok entzun dugu bai ezaera zarrori, zeinek esaten duena, bakarrik harinago joan daiteke, baina elkarrekin segurutik urrunago. Horren aurrean, zer egin dezakegu edo zer izan alizango litzateke erronkarik nagusiena gure aldetik behintzet. Guk promozionatu behar dugu euskeraren erabilera. Eta horretarako pentsaten dugu mezuak zabaldu behar direla. Euskarari buruzko mezu positiboa, gehitzeko gogoarekin. Ez da dila inork ulertu euskera karga bat modun. Ez enpresak, ez langileriak. Baina honetan, eta lehen esaten neban lez, gizartea modun. Lehen galdetu egin dozu ez erraitik kasetaritzan ez da euskera gehiago ikasten. Gizarteak eskatzen ez dauelako.
neurri handi baten. Eta gizarteak eskatzen ez deuen einien, enpresek ez da bezkatzen. Zein da lehena? Ze zabaldu bida? Zeinek zabaldu behar dauen bidie? Eta hoz eda apur bat bai, emakumeren aurkako bortizkeriaren aurka borrokatzeko neurrien aurtean lehenetako bada etxetik hasi. Etxetik hasi. Zanei, eta hoz eda gizarte osoari tokatzen zaion beharra, bete beharra, dana dalako. Eta gero, enpresa bakoitzaren errealitatea kontutan hartzea baita ere. Mezu horiek zabaldu behar dugu baita ere. Bakoitzaren arabera laguntzea. Euskera modu atseginean eta erritmoak behartu gabe hurbiltzea. Aurrerapen asko egon dira enpresa pribatuan azkenengo urteetan be. Eta nik ipini aldot pare bat adibide. Bueno, badakigu enpresa hondiek ganera, hementxe Euskadin Euskararen sensibilidade bat badaukiela. Eta esaterako gaur egun Algortan Banko Santanderrek niri eskaintzen dozte dena euskeraz. Eta kartelak euskeraz ikusten dire Banko Santander Algortan. Eta aspaldidanik, nik Iberdrolatik esaterako jasotzen dudaz fakturak bakarrik euskeraz. Aurrerapenak egon dira. Eta horiek ez dugu baztertu behar edo mespretsatu behar, egon dira. Eta nik esango nuke egongo direla gehiago. Eta horretarako laguntzeko prest. Kasuz kasuala ere, eta eskualde ze eskualde, eta hortik aurrera euskera sustatzeko lanean lankidetzan aritzeko moduak bilatzeko prest gaude, horretan ez da inolako zalantzarik egongo. Zein da egiten dugun diagnostikoa, esaten niutzuena. Gaur egun enpresaskok eta askok ez dabe beharrezkotzat jotzen euskera saritzea. Ez nuke esango, inundik inora aurkakoa baizik, euskera eurentzako ez da oztopoa. Inork ez dau ja identifikatzen euskera oztopo bat modun kontu da zelan bultzatu erabilera. Eta horretan, babai, badaukegu erronka kolektibo bat, baina gizarte modun. Orduen, esaterako, erabilera soziala non, euskera erean. Hementxe ikusi dire bai kooperatiben datuek eta kooperatiben zerak. Eta kooperatibak non dauz kokatute batezbe, Gipuzkoan, Sornotzatik, Hondarribira, nik esaten duten, Sornotzatik eskumetara, errealitatea ez da, Sornotzatik Balmasedara dauen errealitatea. Eta hori bebai, kontutan hartu behar da. Sarri askotan, baina, baita euskararen edapen handiko hizkuntza eremutan ere, euskara ez da oroar erabiltzen, hori gertatzen da ikastoletan baita ere, patixuen umiek ez da bela berbarik eitzen, naiz eta oso euskaldun eremu potolo baten egon, eta horren aurka zer egin behar dugu aztertu behar izango gendun baita ere. Eta enpresa kasuistika anitza dago, esaten lehen esaten genuen, euskera esaterako behar beharrezkotzat jotzen ez duten enpresak badauz. Baina zuzendaritza eta langileria, zehauze da bien lana baita ere. Bada, aitzitik, euskeraren sustapena sinesten duen zuzendaritza, bada, baina langileriak ikusten ez duena, alderantziz noski baita ere. Eta badaz bebai, adibideak, non biak adostu itzen dabe euskeraren sustapenerako planak, ekimenak eta bar. Eta euren artean multinazionalak baita ere. Eta ipiniko dute adibide bat, Iberdrola, Petronor, CAF, badakigu. Baina mentxe, ametik gertu, Basaurin bada multinazionala, Bridgestone, Japoniarra dana. Bueno, ba, euren langileek ekimena sortu eben zuzendaritzarekin batera. Eta ekimen euskera bultzatzeko, euskera saritzeko eta euskera presentzia gehiago izateko lantokian. Ekimen horren izena da art zubi, harri zubi, zubi bridge, harri stone. Eta, hamentxe ja, kakotzartean, zelako lotura artistikoa, lortzen da euskeraren bitartez, Euskadi eta Japonian artean. Bridge stone dela, hain zuzen ere, jabearen, japoniarra jabearen, ingelesera itzulpena. Bueno, ba, egon badire, eta egual ez dire oso ezagunak, baina bada interesa, eta interesa sortzen da, gizartean sortzen da neinien. Hauze, batera doa. Batera doa. Amaitzeko ja. Bai.
Bueno, ba, orduen, gero beste gauza bat, nire asko gustau jatena, zer egin alda, ba, lagundu, lagundu nahi da benari, planak eskatzen da benari lagundu, guk erakundiek modun, eta Euskal enpresen elkartirik handiena bezala, laguntzeko gaude inolako zalantza barik. Eta gustau jatelen gauza bat esan dana, zelan kanpotik Euskaldun ikasle asko, Euskaldunek kanpun dauz lan egiten. Gaur, bagaudela hitz egiten asko talentua zelan erakartzeko, eta hori dana, izan leike, bide bat jorratzeko, edo proposatzeko, edo ikasteko, ba, eta segurutik enpresasko egingo dabe, euren lan baldintzetan, soldata, noski, lan baldintzak, noski, baina euskera sartzen bada, edo ikusten badabe kanpotik, euskera enpreserako, badala gauza garrantzitsua eta azpimarratzekoa, izan leike bebai talentu arakartzeko beste osagai bat hortze izatea. Bueno, ba, amaitzeko ja. Bai, noski baietz, zalantzarik egonez da izen, aurreritxiak desmontatu behar dugu deutzagu alkarri, laguntzeko prest, bakoitzak, edo enpresa bakoitzak eskatzen, laguntza eskatzen duenin lagundu, eta hori bai, izan behar da borondatezko gauza bat, askatasun oso, inposak eta barik, eta erritmoak asko behartu barik, erritmoak behartu egiten diren ingero lesioak datoz, eta egia esan da, ibilbide, bueno, esango nebanik nahiko esanguratxo egindu gule azkenengo urtetan.